Badago liburu bat titulatzen dena Iragana lurralde arrotza da. Eta Iragana lurralde arrotza bada, hara joan zaitezke turista moduan edo erbesteratu moduan. Eta niri suertatu zait Iraganean bizi behar izatea derrigorrez. Korapilo batzuk asnau, izorretari lotute. Garaizarko iturrizen antzina ikusi nebazan zapaburuek arrain moduko iretargizaz jolasten. Hori korapilo bada, eta gozuritik ikusten dana ez hauzuluen ikuspegi ederra da mundua ikusteko, ezta? Handizik imaginetan dut mundue hori beste korapilo bada. Aiti jamamen berbeti eberabek korapilo bat da, halako korapilo batzukaz bizinaz. Hau da leku bero bat, Joseba Sarnandioaren bizitzan. Txikitan hemendik askotan ibiltzen ziren. Nik uste dut hemen hartzen diren sensazio hauek, ez da alde batetik ume luzein, perretxiku usein hartzen da bertan, goroldizo useine, loreak, ikusten dozunen variedadea eta entzuten ari zaren txorikantuek eta horredanak, persona bat osotzen, persona bat eiken, hausnarketan ipintzen dabiela, eta nik uste dut Josebaren sentimentuak eta badaukiela hemendik nundik jan. Hau da Garaizar goikoa, hemendik sortu da, eta lehen komentau dutzu edan San Mames ermitie, hortxe bizten dugu, 50 metrora bertan dau, hau da espazio importante bat Josebaren bizitzan, ez da? Egia esan hemen oso honetan, eskain zoriontzu bizi ginen, normala da, agertzi bere obran hori arutzaru eta hori, ze hemengo zoriontasune eske gaur egunin ez da imaginatu ez, egia esan, ze gauza gutxikin ze zoriontzu ginen hemen, baina orduen zazoien, ez hauen jolasik oingo moduen eta zerik, eta orduen, hemen eite gainun danetik, txoriarrapetan moduen, basora, txabolak egiten, hemen ganeko arboletan. Baserritarren bizimodua ezautu nuen umetan, eta beste mundu bazan, desegin dena, azelerazio ikaragarriaren sasoia tokatu zaigu gero guri. 70ko hamarkadan desegiten ari zen oraindik. Garaizar esate batek ume batek plastilinarekin egingo lukeen moduan desegin zen. Izorretarrontzako pertsonaia handi bada. Izorreta mundure zabaldu dauen idazle handi bat, eta danok, gure ume eta nagusizek ezagutu dugun idazle eta lagun handize. Izorretarren eskerrona adierazi nahi dutzeu, bere obra guztiagatik, eta nolabait obra horretan Izorreta sartzeagatik, ezta? Nor da Joseba Sarionaindia? Idazle bat. Idazle eta poeta famatu bat, Izorretako idazle edo poeta famatu bat da Joseba. Joan bizitzera, Kubara. Euskal Herritik kanpo. Ole, pra.
Ezkerrorneko jardunaldi hauen helburu izango zen, Josebaren lanari aitortza, idazle handi Izorretar honen lanari aitortza alde batetik, eta bestetik gu gainera literatur bitartekari moduen, herri biblioteka moduen, bere lana herrian, herritarrei ezagutarazi, ezta? Azken finean gu be herri txikiz izenek, herri txikiz eta gaztie, azken finean 25 urte oin dalakitzi ospatu dugu, ezta? Aro Berrizen. Orduen guretzako be garrantzitsua da, importantea da erreferente batzuk, ezta? Topeti, ezta? Herri moduen, ezta? Herri moduen erreferentea bihuz. Eta Joseba, literatura mundu horretan, da erreferentea da euskal literatura mundu horretan. Eta orain arte, Josebak bere lanaren bitartez Izorreta munduan ipini dauen moduen, orain Izorretari dagokio Joseba munduan kokatzea. Ni gaztean nintzela zen Iurretarik, Durangoren zatia zen. Iurretarrek egin zuten Iurreta, ilusio politiko bati esker. Euskal Herriaren irustez, izango da zerbait ilusio hori batu eskero. Nondik ezagutzen duzue? Eskolatik, zein gainun txosten bat. Ja, berena, liburutagia. Ja, eta orduen ezagutu gainun apur bat bere olorkiak eta dana, eta bere ipuinaketa, eta orduen ezagutzen dutxegu. Ezagutu ez? Baina... Bai, baina ezagutu de, kiladak egun ordan. Joseba bueltatuko den eguna imaginatzen dut, jendea egongo dela pozik, egongo dela igual jaialdi bat, ze egonda oso denbora asko kartzelan da eskapatzeko modu bat topetan, da topau dauela eta ez da jakin denbora asko nun egondan da oineltzen dela eta jabadak izela lundauen da ikusten da bila eta jende egongo dela pozik. Nik Bilbotik lanetik natorrenien, sarriken, aurkitu dut hemen paseuen, edo bankuen jesarrike Joseban aite, Miguel. Eta barriketalditxo bat egiten gendun. Barriketaldi horretan, aipamenak izeten ziren, Miguel, gaur be periodikoen barri dobe Joseba agertu jaku, Abai, da zer dino periodikoek, eta holako gauzataz berbaiten gendun. Berari, bere semien gauzak, bere semia aitetziaz bakarrik, ja igertzen jakon brillo berezi bat begizetan be. Botere militarra, botere pedagogikoa eta botere hizkuntzarena. Bereziganeri Montekemado deitzen zitzaion Durangon. Niretzat merezigan ezen, baina hori mendiaren bestaldekoan nintzelako nekian. Mendiko hizkuntza zen euskera, hirian isildu egin behar zena. Jose Angelek 16 bat urte eukesan nien, alfabetatze eskoletara etorri zen, eta neuzu bertatu nintzen irakasle. Hementxe goizan egozen klasietan, geletan emoten ginen zen eskolak, da hortik edorden ginen, da hementxe, okerrezpan hau hementxe bizizan Jose Angel, da luzero egoten ginen hemen, luzero egoten ginen berbetan gauza bada, konteu, beste konteu, gelako gauza konteu, beste gauza batzupe kontetan ginen zen, ezta? Bai, politikaz. Politiki, clandestinidadi, Ese es el portal donde yo vivía, y que es en la calle Montevideo, y ahora vamos hacia el portal que está aquí en la esquina, en la calle Astarloa, donde vivía Joseba con su familia. Este trayecto de portal a portal tiene muchos recuerdos para mí, es muy emotivo porque fue realizado muchas veces a lo largo de los 4 años que tuvimos relación personal. Da, nik esan zen badan, nipatekote klasien mutil bat ondo idazten deuena, Da, guk ez ezeberape idatzi alizeko, lekese guk ordureko idazten gendu zen, alako barrizek eta gure eusuneko barrizek eta idazten gendu zen zeruko argian, da. Bai, batez be lehenengo artikulu izan zen, etorri zen San Antonio ziren, da abixe ustien zeruko argiatik gure bela numero bat Durangora dedikaute, eta orduen artikulu pilo bat portadi, kontraportadi, barru eta emusku esan, da lantxe Jose Angelek idatzi bere lehenengotariko artikulu eixen leikena. Fundamos una revista que se llamaba Ibaizábal, que salieron 11 números, y era una revista de política, de ensayo, de poesía y de narrativa. Gero ja Bilbora joan zan, ja urraundizetan sartu zan,
Nahian pot bandaren blaga da kasi izan dien ja. Bilera klandestinoetan parte hartzen genuen gaztetan, utopia politikoaren alde. Zenbat pinuditan egon nintzen nik konspirazio sekretuan, LCR-ko zestagoekin, Andoni Unzaluren PM-ekin, Maoistekin, Ejasekoekin, Carlos Alonso Zaldibarren PC-koekin, autonomoekin. Nik gero beste konspirazio klandestino batzuk izaten dituen utopia literarioen alde, surrealistekin eta Pierre Topete Etxajunekin, Jose Konrad eta Grabel Arestirekin, Rainer Maria Fassbinderren pelikulekin, Álvaro Conqueiroren liburuekin, Jose Julián eta Poch bandakoekin. Hementxe gaude Deustuko Unibertsitatetik Bilborako bidian, Ibai albotik, eta hemendixe joan ginen lehenengoz Pochen bilera horietako batera, Barrenkalle Barreneraino, Josebarekin. Beira, nik hasieran paperetik ezagutzen nuen, argian argitaratzen zuelako eta bere artikuluak bereziak iruditzen zitzaizkialako. Nik asko sinisten dut doaian. Eta nik irakurri nuen bere artikulu pare bat, eta pensatu nuen, gizon honek doaia dauka. Eta horretik esan nion Ruperri ezagutze aldu, balduk modurik mutila gure ganatzeko, eta bebidez orduan etorri zitzaigun. Eta horraxe hasi zen harremana. Lehendabiziko zola planteatu nion etorriko etezan antolatu nahi genuen bilera batera hor Barrenkale Barrenan, Bilbo Zaharrian, Zazpikaletan. Eta hemen dixe joan ginen, artian etzen ez Guggenheimik, ez kirolgunerik hemen, hau dena zan langile molla bat, hor parian itxasuntzia zeuden, linea Espinillos, da hau zan gure bidia. Hartan, Ruperri enkargo hori eman eta gero, galdera bera egin nion, nik berdez liburu dendakoari, esan nion, baldezu, hor bada mutil bat, Sarrion handia, izena duna, eta esan zian, zautzen dut, hemen liburu asko eosten ditu, esan zian, segura asko ez da Bilbon mutil horre gaina irakurtzen dunik. Hoixe daukat gogua, militantzia sasoia, eta hau aldatu da ikaragarri, nahi nuke berak ikusti hau, ondorioztatzeko esaten nahi naizena, baina bagenekien nik behintzat banekien eskuartian urrea erabiltzen genula. Nire bilera haiek eta niretzako nik egin dudan guztien oinarrian daude, nolabait, Nik beharleku arraro bat eman dion neure buruari idaztekoa. Literatura, herriarekin eta hizkuntzarekin lotuta bizitzeko modua izan da niretzat, memoriarekin bizitzeko. Bere poesia zer da nolakoa da, nahikoa da ne ustez poema bakar bat irakurtzea. Ze bere gaitasun hori eta bere begirada hori dago poema guztietan. Orduan poema bat har dezagun, esate baterako Martín Larralde edo. Martín Larralde non regresou en Desamais, pero se tivese regresado, como a un ourizo coas súas pugas voltas cara ao seu propio interior, se tivese regresado que? Hoxe é domingo, verdes prados, brancas casas de tellados vermellos. O coche da xendarmería pasa por debaixo do cartel Bayón 17. Lehenengo aldiz irakurri nuenean Sarrion handia ikusi nuen mundua ere euskeraz idatz zitekela, eta aldrebes ere, eta goratzen dut orduko lilura hori, atxagarekin ere gauza bera gertatu zitzaidan. Eta gero ere badago bere doinu bat, gaurdaino iritsi dena, eta ez dakit, testuei kolore jakin bat emateko modu bat. Idea baten atzetik edo lan egiten dutenak, ne ustez, batez ere dira gune edo hori, poetiko hori, bere barruan alako begirada edo poetikorik daukatenak, alako, eta horrekan begirada denezkeo danak usatzen du. Beak egiten duen guztia, danak dauka marka hori ez.
esaten da baita ere, toldo ingelesa garai batean ari gorri bat izate zutela beti. Eta orduan eozeinak lapurtuta ere, beti jakiten zen, lapurtua zen, moztu eta azaltzezalako ari gorria, ez? Orduan, ari gorria dudan ere zako ikuspegi poetiko hori. Eta orduan, Josebak beti eukidu ikuspegi poetikoa. Dena ukitu duna, bere obra guztia ukitu duna, ne ustez ukitu eta geho alako balio handia eman, ne iritziako. Odenek esaten zuen, bere lehengo lanetan saiatzen zela poesia ona egiten. Eta geroago saiatu zela poesia edo poema egiazkoak egiten. Baina beranduago, ez zela konformatzen ez poema onak, ez poema egiazkoak egitearekin, nahi zuelako poema benetakoak egin. Hau da, bere bizitzarekiko fidelagoak edo izan zitezkeen poemak. Eta nik uste Sarrionandiaren kasuan ere, beste horren beste esan genezakela. Nolabait, bere realitatearekin lotuago dagoen kreazio lanak egingo dituela urteak aurrera joan ala. Bere inguruan sortu den mitoai buruz, batzuk esatute mesede egiten diola, beste batzuk kalte, nik uste dut bietatik dagoela. Egia da, oso literarioa dela, ez? Bestakit ez baldin bazara sakontzen hasten, ez? Baina egia da ere, karga handia ekarri diola horrek, harreraren aldetik, eta ikustea besterik ez dago, ze itzulpen gutxi dagoen bere obrarena beste hizkuntzetara. Oso gutxi diratan ikuste dut hor, bere biografiak bere kontra jokatu duela. É moi difícil distanciar, separar a historia de Joseba Sarrionandia da súa obra. Eu leo a obra de Sarrionandia como unha especie de autor que describe a historia do seu país por completo nunha época determinada. Etorriko dia beste belaunaldiak eta irakurriko dute agian biografia hori urrun gelditzen danean, da nik esango nuke testuak beburua defenditu behar duela, eta guk poema, egongo da, eta denok ezagutzen ditugu, bere pasadizo batzuk, eta badakigu halako poemetan islatuta dauela. Halare, biografiaren atzeko zea hori ikusi gabe ere, atzeko lur hori ikusi gabe ere, nik uste be poemak ondo lan egiten dutela. Liburua izan daiteken gauzen artean memoria enkuadernatua da. Esango nuke Joseba Sarrionandia dela gure hontan azken idazleetako bat idatzi duena itsasoari buruz. Eta ez bakarrik modu erromantikoan, baizik eta modu askotara idatzi du itsasoari buruz. Eta gaur egun oso zaila iruditzen zait imaginatzea idazle bat itsasoari buruz idatziko lukeena. Gaur egun gehiago idatziko genuke piztinari buruz. Joseba Sarrionandia foi unha figura fundamental para min mesmo a hora de animarme a aprender euskera. É certo que me chegou mediante a música de Cortatu, pero cando eu cheguei a Bilbao xa sabía perfectamente quen era o poeta e o escritor Joseba Sarrionandia. Lembro que o primeiro que fixen ao chegar a Bilbao foi entrar nunha librería e mercar un pequeno dicionario euskera-español para levar no peto e poder consultar calquera palabra, e un libro de Joseba Sarrionandia, Marinel Zaharrak. Merquei aquel libro pensando que algún día eu sería quen de ler aqueles poemas como un euskaldún máis, como un nativo máis. A sorpresa foi, co paso do tempo, que eu acabei sendo o traductor de algúns daqueles poemas a miña lingua, o galego. Nik esango du bere literaturaren bilakaeraz, alde batera izan dela espero zen bilakaera. Ne iritziako idazle batzuk poesiarekin hasten dienak, eta hain zuzen ere poesiaren gako bat daukatenak begirada bat, poesia egiteko gai dienak,
normalean hoien lerratzea, eta nire bertan kokatzen naiz, hoien lerratzea izaten da geo eta erreflexibogoa, edo geo eta gogoetatsuagoa den zea batera, literatura batera. Eta nik uste dut hori izan dela oso garbi bere bilakaera, eta bere liburu Mardul hori azkeneko 13 eta horrena adibide da. Edo adibidez Moroen liburua bezala, ez? Entzute duzunean bere osaba edo aitona bat zela apaiz hori edo pentsatzu du, zer da, jolasa edo ez da jolasa, orduan jolasaren zurrumurru edo zera hori ustut badagoela beti bere obraren atzean. Joseba Zerrenendian lan kopuru aldetik eta genero literario aldetik oparoa izatetik aparte, gero, jente askoren, irakurle askoren bilurre izaten da, ez da, oso lan jasoa dekola, badeko alde batetik, baina gero danetik duko, orduan oparoa da horretan bebai, eta mundu guztientzako moduko Joseba bate topatu aldugu bere lanien. Niri gehixen guztaiaten generu edo dala niretzat, bere ensaiuek. Ez bakarrik bere literatura izetez baizik eta ensaiuek oso onak. Niri alrebez, ni gura got edo narratiba edo poesia, ze gainera bazo zer emozionalagoa, sentimentalagoa, ez da insoziala, eta heltzen jate gehiago bestie baino. Nigiri atentzioa ditzen didan Joseba da txikian haundia bizi duela. Ematen daben lotura naturarekin, bera jaiotako inguruarekin, niretzat hori ederra da, ez? Sarrionandiak hainbat genero landu izan ditu, ezta? Ezaguna denez, badaukagu alde batetik poesia, narrazioak idatzi ditu, eleberriak ere bai, saiakera ere idatzi du, eta gero sailkatzeko pizka zailagoak diren testu laburrez osatutako beste lan batzuk ere badauzka, ala nola han izaniko naiz, edo ez gara gure baitakoak. Lan hauen artean badira ezberdintasuna, generoak ere ezberdina direlako, baina niretzat interesantea da justo kontrakoa da, nola hainbat gauzetan bat egiten duten lan hauek. Bat egiten dute adibidez iruditerian, badira errekurrenteak diren irudi batzuk eta gai batzuk, eta bat egiten dute baita ere nire ustez azpian dagoen literatur planteamenduan. Nire ustez Sarrionandiak oso argi dauka testu irekiak idatzi nahi dituela, da, irakurleari eta irakurlearen parte hartzeari irekita dauden testuak. Berak esaten du, idazten dudalarik idatzi egiten naiz, eta irakurtzen duzularik irakurri egiten zara. Nik uste dut hor badagoela beste gauza batzuen artean, Sarrionandiaren harrera zabalaren gakoetariko bat. Bere literaturaren gakoen artean, igual aipatuko nuke, Sarrionandia daukala gaitasuna oso gauza konplejoei buruz hitz egiteko, jende askoren gauzak diren hoietaz, baina modu simple batean, edo behintzat itxuraz simplea den modu batean, eta gero, hasi ezkero, geruzak altxatzen, gerozta sakonagoak edo zailagoak edo konplejoagoak diren gauzez ere hitz egiten digu. Eta uste dut hori dela bere literaturaren gakoetako bat. Ni miresten ditut idazle batzuk, Joao Guimara Rosa, Paul Auster eta Bernardo Vera. Horien aldean nik kuadernoa zirriborratu eta borradoreak egiten ditut. Irakurtzearekin gustora konformatuko nintzateke, baina sentitzen dut beste batzuek azalduko ez dituzten gauza batzuen lekukoa izan naizela. Ikusitan nago Iurretako plazan ahari topeka bat 6 urteko umearen begiekin. Edota entzunda nago herenegun hemendik pasatu zen hurakanaren haizea. Gauza batzuk bestela inor kontatuko ez dituela eta agatik sentitzen dut idazteko egin beharra. Ez da jo gustatzen lezioak ematea. Ez du pentsatzen berak dakiena, inor dakiena, baino gehiago da nik ere. Bakorretan esala askarra, oso askarra zen, apala, ala izebe bazan, badeuken ala ironia puntu bat. Zan oso mutil zerizue, baina askarra, isile. Nik bildotza esaten nion, bildotza, hilek izkurrak eta isila. Txikitan, deket goguen Joseba esala bez kirolari ez, oso oingo antzera intelektuala gehiago jotea bela. Ez dut gogorapenik futbolien edo astokeriak egiten da.
ibiliko zan, segurazki, baina askoz befintxu zalan gu baino, gu aztokietxu ginen ordu esasoien bera baino. Beti ikesteko gogoa euken, ikesteko eta ikeko, ekintzaile esan. Ikesteko eta lanerako beti prest, José Ángel. Pero Joseba siempre tuvo claro una especie de compromiso social, porque tenía metida en la cabeza la poesía esa de Bertolt Brecht, que en estos tiempos que vivimos, el hablar de la belleza de las flores es un crimen. Beharbada nire kasuan ere hala da, eta nik uste bere kasuan ere hala da. Eustea garen horri eta ez erabat pasa gizartearen, ez gizartearen magalera pasa, ze gainera gizartearen magaleak oso arriskutsuak izaten dira, bapatian ez dago magalik. Tortura oso gogorra izan zen, 8 egunez eternitatea izan zen, baina ez nintzen salbuespen bat. Kartzelan ikusi nuen gehienak torturatuta sartzen zirela. Gero, kartzela bera ere oso gogorra izan zen. Tortura, kartzela eta erbesteanik bizi ditut Euskal Erresistentziaren ondorio moduan. Hau tokatu zait zapaltzaileen aurka nagoelako. Herri txiki zapaldu baten bizirauteko erresistentziarekin identifikatzen naiz, berdin zait erakunde edo alderdi politikoa. Eta borroka armaturik ez badago, hobe, ea erresistentzia hori zabalagoa egiten dugun. Nik Joseba ezagutu nuen, justo bera kartzelara sartu zen egunean. Ni ordurako 2 urte edo neramatzan kartzelan, eta Karabantzelen nengoen epaiketa baterako, entzunda neukan edo irakurrita bai Zabal eta Argian eta bere idatziak. Orduan sartu zanean ikusi nuen eta joan nintzen bere gana. Egon ginen pizka bat hitz egiten eta nik orduan neramatzan ere euskarazko eskolakan Karabantzelen, eta orduan proposatu nion euskarazko eskolak emango zuenik. Kartzela sartu eta hurrengo egunean bazegoela eskolak ematen. Gero egin genuen ere literatura eskola bat, proposatu genion berari pizka bate literaturaz jardutea. Martutenera joan gintzaizkion bizitan eta orduan izketan da oso gogorra egitezan, lagun batan kartzelan ikustia, eta orduan nik bukaeran, erdi txantxetan, esan nion, hemen egotia ere olako toki batean, jaldeintzak hemen dimotea alde. Eta orduan ne harridurako, makurtu zan egana eta belarira susurlatu zidan, hortan nenbilek. Esan ez ordura izela prestatzen eza. Eta hori erala izan zan handikan, 15 edo, jakin gendun alde egin zula. Herrera eramantzan geunden borroka horretan, eta orduan ikazetaritza ikasten ari nintzen, eta esan zidaten elkarrizketa bat egiteko, asignatura batean, berari egin nion, eta besteren artean, galdetu nion, zuke literaturarekin iaz egiten duzu hemendik. Eta berak esaten zuen, erantzun zuen. Literaturarekin ez doaz inora, eta guk iez egin, biok egin behar dugu. Eta gero berak egin zuen, eta orain nien benago, eta horrela galtzen. Suertatu zait luzaroan ibili behar izatea igezean eta eskutuan. Ze jendeak esaten du, igez egin zuen 85eko San Fermin egunean entzierroan korrika egitea baliz bezala eta kitxo, urren urtera arte, baina kartzelatik igez egit baduzu, poliziak atzetik jarraitzen dizu eta zu nekatzen zarenean ere polizia ez da zertan nekatu. Estatuak ez dizu barkatzen, eta estatua Tomas Jobesek esaten zuen moduan, Leviatan da, monstruito bat. Kuban bizi nintzen, eta egun baten ni arraine garbitzen nenbilenean neuretxien,
Orduan, Andreak esan ostan, Euskaldun bat etorri izan zala, halan nitaz galdezka eta holan. Eta orduan, neuk esan ostan, keba, hori izango da, egazkinean ikusitako edo osagutako baton bat. Eta junintzenian ikustera nor zen, eta ara bera, Joseba. Orduan, harritu egin zen, ezagutu egin nuen berehala. Momentuen, bera zana, eta guztiz, eta nik ez nekiela bertan egola, pentsaizu, zelako harridura nirea. Ni Joseba txikitatik ezagutzen dut. Ni Ebroko izan da, Ebron bizi izan da, eta orduan eurek Joseba eta familia han Elizatik 1 metrora bizi izan da, eurek handik pasatu behar izaten ziren igual Durangora juteko eta bar. Batez ere udan eta holan, nik horatzen naz, amamagaz eta holan zelan juten ginen elkarregaz amatzara eta holan alako txangoetan eta holan eurekaz eta elkarregaz askotan. Gero juntziren urteak, eta nik ez dakit, batez ere bakaroengatik edo berak bitartekoa eginda edo, zelan berak basekizen bakaranok, esan gurot, zelan basekizen nik zelan egiten egon, nik pintetan eta biltzen nintzala. Eta beran bidez, orduan, nik ezagutu ez, baina berriro harremanetan hasi Josebagaz, zeberak orduan idatzita egiten eban, eta orduan hori dela eta askotan bildu egiten ginen zen elkarregaz taberna baten Handurangon, Sorrentu izeneguan, eta holantxe. Hemengo bizimodua lirikoa, dramatikoa eta komikoa ere bada. Erbeste ez da ohiko giza tragedia baino okerragoa, ez da hobea ere. Gozoa da batzuetan eta garratza bestetan. Yo a Sarri lo conocí en una berreguna, en una fiesta, bueno, el Día de la Patria Vasca, tú sabes, que se celebra acá. Y ahí intercambiamos impresiones, le comenté de un poema que había escuchado leído por un amigo, Vladimir Zamora, que pensé que era de Vladimir y resultó ser de Joseba, de nuestro Sarri. Y ahí intimamos, y hasta el sol de hoy, una buena amistad. Es el ser más humilde que conozco, de verdad. Un gran sabio, todo ternura, gran padre, buen amigo. No bebe mucho el cabrón. Yo sí bebo bastante, entonces también me ayuda en el asunto de mi consumo etílico. Me aconseja, Bueno, él visita mi peña en el Diablo Tuntún, tengo una peña de música ahí. Él va bastante, siempre lleva muchos vascos, mucha gente de su pueblo, gente de toda la Euskal que viene y se entusiasma por conocerlo y sale bastante edificada viendo su humildad, ¿no? Y me lo lleva siempre al Tuntún, siempre tengo 4 o 5 vascos en el Tuntún todos los jueves. Y lo admira mucho, lo quiere mucho, muy querido acá. El Sarri no se podría ganar los frijoles como taxista, brother, porque no hay bache que no coja. O sea, sí. Una vez íbamos Fermín, unos amigos de allá, él iba manejando y se detuvo en medio de un cuchillo a explicar una vieja película soviética que se había filmado ahí y estaba justo en medio interrumpiendo el tránsito y él
sea, con su lenguaje florido y toda la gente asustado, ¿no? Los camiones pasaban, ¡come mierda! Oye, quítate. Ese es nuestro Sarri. Sarri es un gran despistado, siempre anda despistado. Sarri siempre llega tarde a los lugares. Lo invitas a cenar a las 8 y te aparece a las 9 de la noche. Y uno lo espera pacientemente, claro. Porque acaso un día estábamos, llega y dice, ¿qué te pasó, Sarri? ¿Por qué llegaste tan tarde, coño? Yo, es que se me cayó el motor del carro. Se le cayó el motor. Le pasan cosas insólitas, ¿no? Un desventurado el hombre. Si fuimos a Euskal Herria, he ido 2 veces. La primera fue una gira que hice con el grupo por Guernica, Getxu, varios, 12 conciertos hicimos. Y todo fue idea de Sarri, que me dijo, tienes que ir al pueblo, tienes que a conocer el pueblo, le dice pueblo al país, ¿no? Y se lo montó, y la gente lo ayudó, enseguida lo apoyaron en este empeño, que me pareció una utopía, y al final se logró, gracias a su empeño y a lo mucho que lo quieren, ¿no? Sí, yo estoy tratando de convencerlo, ¿no? El próximo concierto que hagamos allá, sobre todo en su pueblo, llevarlo en un bafle y sacarlo ahí, pero él no se deja convencer, dice que es demasiado atrevido, ¿no? Kuban euskara ikasten ari gara. Gure irakaslea Joseba Sarrionandia. El profesor era la primera experiencia que tenía en la docencia, su primera experiencia pedagógica, y sin embargo parece tener como cierta pedagogía inherente a su personalidad, porque es un hombre que sabe hablar bajo y aún así te hace entender lo que dice, que es muy pedagógico, muy metodológico, sabe explicarte la raíz, siempre tiene una respuesta para todas las preguntas que le hagas, y eso a los alumnos nos llena mucho. Sí, es como una enciclopedia viva, o sea, el profesor no solo nos enseña lengua, o sea, también nos enseña la cultura vasca, pero además de la cultura y la lengua vasca nos enseña un montón de cosas, nos enseña literatura, o sea, universal, nos presta ayuda en todo, es como un profesor íntegro, que no solo se centra en su idioma, sino en enseñarnos, en educarnos, o sea, en nuestra formación como estudiantes. El profe es muy serio. Yo no creo que sea tan serio como frío, sino como responsable y sí, a la misma vez amable y consecuente con la clase. Él nos hace sentir muy cómodas, pero sí, a la misma vez la seriedad viene porque a él se le nota que siente como un alto grado de responsabilidad sí, hacia lo que hace. Y se nota no solo en ejerciendo la docencia,
sino que parece ser así como en su vida, como a todo lo que hace, siempre es muy puntual, siempre cumple, siempre tiene un montón de proyectos, es increíble cómo él se dedica y se entrega por completo a todo. Cuando empezamos este curso de cultura y lengua vasca, nosotros no teníamos idea de quién era la persona que nos estaba impartiendo las clases. Entonces nosotros le preguntamos qué hacía él, nos comentó que él escribía, nunca nos dijo soy escritor. Y cuando estábamos leyendo la biografía de la autora, sí leemos el nombre y de pronto leemos que ha estado en prisión, que perteneció a ETA y que ha escapado dentro de un bafle de la prisión. Entonces tomamos un libro viejo, además, que decía todavía no se conoce su paradero, y después tomamos otro libro más reciente que decía después de 30 años se conoce que reside actualmente en La Habana. Y todas nos miramos así porque nunca nos había hablado de ello ni nadie en la facultad, ni teníamos idea de quién era, y nos quedamos como, esto es lo primero que vamos a buscar en internet en cuanto tengamos la oportunidad. Sí, igual era súper interesante porque era un choque con una cultura nueva y además un choque, digamos que exquisito, porque estábamos en contacto probablemente con uno de los máximos exponentes de la literatura en el País Vasco. Y entonces para nosotros eso era como, nos regocijábamos en eso, ¿no? Estamos dando clase con Joseba, es como, sí. Y era muy, sobre todo para nosotras que estudiamos literatura, conocer a alguien dentro de la literatura, o sea, dentro del mundo de la literatura, que es muy importante, que ha ganado un montón de premios y que incluso desde aquí, desde este país, refleja mucho lo que es su país, o sea, la patria vasca. Entonces eso era muy interesante para nosotros también. Yo me he encontrado con 3 o 4 muchachos jóvenes que estudian en Cuba o que están acá por negocios o por lo que sea, que son vascos y se han quedado como, espérate, ¿a ti te dan clase de vasco? ¿Qué profesor? Y yo me quedo como, Joseba Serranandía, y se quedan como, Joseba te da clases y me hablan de las corricas y de cuán importante es para los vascos la figura de Joseba, de todo lo que ha hecho y de cómo todo el mundo lo conoce. Y es como, oh por Dios, y ellos pagarían por estar en el lugar de nosotras y pagarían por venir a las clases, incluso algunos han querido acercarse a la facultad porque en el propio País Vasco no han tenido la oportunidad de conocerlo personalmente. Entonces nos damos cuenta de quién es este hombre que nos está dando clases y es un orgullo, por momentos no lo creemos. Yo soy euskera porque Ainhoa, la hija de mi vecino, me enseñó. Oh, ¿qué pasó? Oh. Iurreta eta Durango eta Euskal Herria barruan sentitzen ditut. Ruperren Ibaizabal abestian esaten den moduan, umetako erreka uherra odolarekin zainetan bezala.